Basan moduan gaurkoan Bergararaino gerturatu gara, musikaren fabrikara gaurko honetan, eta musika egiten dagoen musika fabrika horretan daku Willy Wonka eta nolabaiteko unpalumpa berezi batzuk. Kasu honetan txokolati ez da egiten, baina musika egiten da, musika fabrika bihurtu duzuelako gaurkoan. Bergarako musika eskola hau, eta ez da gainera lehenengo aldixo okerrez baldin banago, ez da? Bueno, ja urte batzuk doi hau, holako gauzak itxen. Nik uste dut isa 20 urte da apirilan musika, ba 20 urte. 20 urte holako bizita gidatuak eta, bueno, egitzen, ez? Berezixak egitzen. Gaurkoan, esan du musikaren fabrika eta zuzentzen, edo pitin bat, bizita gidatu hori bideratzen Willy Wonka eduki du. Noski, fabrikako jabia da, eta Willy Wonka bakarrik urtean behin agertzen da, eta orduan gaur sortea izan dute ona etorri diren umiak, barrutik ikusteko nola funtzionatzen den ilusioaren fabrika hau, magiaren fabrika hau edo sentimentuen fabrika hau dela dana batuta musika. Orduan, irutu jaku modurik onena hori helarazteko, ilusio horren bitartez, magia horren bitartez, umiek ikusi deixen barrutik nola egiten den musika. Ezagutu dute Mozart, ezagutu dituzte instrumentu ezberdinak, entzun dituzte instrumentu bakoitzaren soinuak, eta danok batera kantatu dugu, hori dana batuz, nola egiten den musika. Pentagrama bat jarri dugu eta nota guztiak kantatu ditugu, eta gainera gauzat esango zut, Bergarako ume ia danek ezagutza dituzte nota guztiak. Beraz, lanaren erdia eginda dago. Txokolatia aipatu behar dagoen edo, ez kasu honetan txokolatia. Bai, badago, Santa Cecilia egunean, bizitza osoan, musika eskola honetan txokolatada eginda. Beraz, apuntatzen badira musika eskolan, urrengo urteko Santa Cecilia egunean txokolatada eukiko dute. Nolabait, oian, Marije, umiari edo aurrari musika beste modu batera helarazteko edo ezagutarazteko aukeri emuten dugu apirilen musika barruan egiten duzuen ekimen honek, ez da? Bai, hombre, guk nahi duguna da bai eurak gerturatzia musikara beste modu baten, eta fantasiasko musika eskola hau, ez? Azkenian bihurtzen dugu beste herrialde bat izango balitz bezala, fantasia askorekin, eta nik uste dut umeengan iristeko modu oso egokisa dela, eta bai, nik uste dut. Nik esango nuke gaur egin duguna dela musika eskola honen oinarria. Hau ez da musika eskola akademiko bat soila non zu esertzen zaren irakaslearen ondoan eta jotzen duzun zure instrumentua. Hemen beti saiatzen gara, esplikatzen edo sortzen musika norabaitera garamatzala, no? Eta orduan musika eskola beti oso koloretsua da. Hemengo kontzertuak ikusten duzunean ez da bakarrik kontzertu bat, beti dago ikuskizun puntu bat, beti dago espektakulotik zerbait, beti dago aurkezle bat, gidoi bat, beti dago antzerkitik zerbait. Eta beti egiten dira kontzertu guztietan antzerki edo espektakulu horiek, eta badakizuen bezala, gero noizian behin, hainbat urtean behin musika eskola honek hainbat musikal egiten ditu, eta musikal handi horiek egiteko, iristeko, kursal, euskalduna eta alako auditorio handietara, ja txiki-txikitatik hasi behar zara ilusio edo fantasia hori sortzen. Ez bakarrik notak, baizik eta sentimentu hori sortzen. Eta musikarixak be, familia honetara sartzen, eta horrek bide muten dago, datozen urtietan be, gero musikaletan eta parte hartuko hauinak, edo igual euran musika ibilbide propio egingo hauinak, gaurko moko egunetatik azten dira. Zalantzari gabe, ez dute denek hartzen adibidez musika klasikoaren bidea, beste batzuk gero beste bide batzuk hartzen dituzte, hemen Bergaran bertan daukagu Goiko estazioan lokalez josita musika talde pilo batekin, rock, pop, elektronika, denetari jotzen dute, eta beste bide bat hartu badute ere, ez dena igual, hain klasikoa, oinarria hemendik hasi dira. Eta gero hor nabaritzen da, Goikon dagoen kalitatea, hemendik pasatu diren ikasleen eskutik. Marije, ilusioan mundu hau, berezi hau, egun berezi hau, zela sortzen dau? Urtero pentsau da gai diferente bat, ilusio diferente bat, historia diferente bat, zela sortzen dio? Nik uste dut, nire kasuan ni sortzen ditutek gidoiak, gehien bat, aurrek urtean Leiru Ugartek sortu zeban, berak gidoia, baina normalian neu izan naiz, 20 urtetan indotenak gidoia, eta nik uste dut umetatik niretzat datorren gauza bat dela, ez? Nik oso txikixan nintzala ikusi neban Willy Wonka lehengo bertsinua txuri beltzian, eta ez dakizen bat urtetan amesetan ineban tokatzen zitzaidala urreko hori, eta gero hortik sortu zen, ez? Nik uste dut dela umen serian jartzia, umeak 5 urtekin, 6 urtekin dauken ametsak, dauken fantasia hori hor sartzia pixkat, eta pentsatzen dut, danak ez, baina ume batzuk hemendik 10 urtera gogoratuko dabela gaurko eguna, berezia izan delako.
Eta helburua da hori, ez? Niretzat urtero gauza ezberdin bat sortzia, baina eragitea eurei bebai hori, ez? Ilusio hori eta hor geratzia, ez? Nik ikusi neban moduan pelikula hori, eta hori beti da nik eukidot ilusio hori, umiak be, hau ikusten da benean, hemendik urte batzuetara be gogoraztia, ez? Ze politxe izan zen ilusio hori, ez? Gura itxiste eta mamak esaten zuten, jaingoikoak sortu eta eurak elkartu? Guk hemen hori alanko antzeko zerbait egiten dugu. Ni Marijeren ikaslia izan nintzen, 7 urterekin. Eta hori geratzen jatzu txikitzatik hor. Eta orduan oin hemen gare eta elkarrekin egiten dugu gauzak. Leire Ugarte bere ikaslia izan da. Eta seguramente gaur egun gure ikuskizunetan eta parte hartzen duten umiak etorkizun batean, ni egongo gara eurekin ere bai, ez? Eta hori da zoragarri, ze generazio oso adin ezberdintako jentia sartzen doia erotutako familia fantasioso honetan, eta inguratzen zaitxuen horrekin bola bat sortu da, geldi ezina da herri honetan. Gaurkoan zego, orkesle lanetan juza, Willy Wonkaren papelian, eta gero esan dugun, palunpak baita eusela, berezixak honetan musika egiten da bainak, musika eskolako irakasleak izan dialako baita protagonista. Hori da, da beste berezitasun bat, jartzen ditugu irakasle guztiok, mozorratuta, antzestu behar baldin badabe, antzestu be bai, eta hori lortzia be ez da normala eta ez da erresa izaten, baina gure eskolan urtero itzen dabe, oitxuta dare be bai. Eskola honetan urtero itzen da, baina beste batzutan adibidez ez da hain ohikua, horrelako mundu fantasioso bat sortzea bergarak be badako musikakiko lotura hundixa, eta hemen bere pizgarritxo bai, ez da musika eskolan, horrelako bizitak idatu berezi honeikin. Lehen esan duan moduan, nik uste dut musika eskola honen berezitasuna hori dala, ez? Jokatzen dabela ez bakarrik esparru akademiko batean, hori ere behar da, noski, ikasin behar da, notak zeintzu diran, eta zer dan tonalidadea bat, eta gauza teknikoak edo gramatikalak esango dugu. Baina gero, musika ez da hori, musika ez da bakarrik zerbait akademikoa, musika zerbait askoz gehiago da, eta hori da nik uste dut garrantzitsuena ikasleei trasladatzen jakiena, eta irakasle berri bat iristen denean ona, irakasle berri hori segituan hilabete bat edo bitan kontagiatzen da, eta erotasun horretan sartzen da. Behar bada, etorri da beste musika eskola batetik edo beste akademia batetik, non zurrunagoak diran edo, baina hemen sartzen denean zurrunena eta lotxatiena ere, 2-3 hilabetetan asko jota kontagiatu egiten da. Da, kontagio gaixotasun bat moduan, hau ezin da kontrolatu, baina da gaixotasun positibo bat kasu honetan. Esan du, ekimen hau apirilen musikan barruan sartzen dela, urte pila zoi hau egiten. Kasu honetan, urtengo apirilen musika hau, pila balorazio bat egiteatik ezela, gutxi geldiketako bukaketako, zelako balorazioengo zein urtengo batek. Esango nuke oso positiboa. Nik urtetik urtera gauzak asko hobetu egiten dugula danok, eta kontzertuak oso onak egon dira, oso berezixak, gero nik uste dut azkenengo urtetan bebai gauza garrantzitsu bada belaunaldi ezberdinak kontzertu berdinean ikustia, ume txikixak eta jubilauak eta beste musikari batzuk bebai. Nik uste dut oso gauza politxak ikusi ditugula apirilean musika barruan. Balorazioa oso positiboa da, bai. Esan duzu Willy Wonka urtien behin ikusten dela, edo agerketan dela. Bai, olentzero bezala, ni urtien behin bakarrik nator. Ez dakit datorren urtien berriz egongo dan, edo beste zerbait pentsatzen dago. Hombre, datorren urtean ja beste gauza bat pentsau biako. Beste personaje bat. Beste personaje bat. Hori urtien behin agertuko dana. Urtien behin agertuko hori da. Bikote, mila esker, segi berdin lanean, segi berdin umiari musika zer dan, bergaraketako lotura hori umiari transmititzen, eta ia datozen urteetan beste generazio edo bolada handi bat musikarixen bolada handi bat urteten dan hemen bergaratik. Eskerrak zuei, ontsen bertan ari dira nire bizitzako bi esparrurik importantienak batzen. Ni naizen musikoa musika eskolari esker, eta nire naizen profesionala gaur egun komunikabidetan goienari esker. Beraz, hemen dauzkat nire bi etxeak. Oso ondo, eskerrik asko.